Bai. Bueno, bikote, kontatu, partida hua. Ze oroitzapen dazkazu, nola izan zan partidua, nola antolatu zen duten partida hau? Pues, a ver... Ba, pentsatu genuen, guri gustatzen zitzaigun futbolean jolastea. Orduan pentsatu genuen, ba, talde bat osatzea. Vale. Eta, joan ginen, ba, laguntza eskatzera, direktibo baten gana, asko kostatu zitzaigun, baina Lortu lagundu zenuten. zigun. Bai, korral etzen zan. Eibarko direktibua. Bai, korral. Bai. Zarautzan ere bizilagunare korral deitzen da. Eibarren batzekan... Denda bat zeukan. Gizon arroparen denda. Vale. Oso majo. Oso ondo portatu zuen gurekin. Ze ona, Bai. ze ona. Eta Marisa hasi zen jolasten bere auzoan. Zeren berak bazekan auzoa, eta nik ez, nire nekan auzorik. Orduan... Berak kalekua zen. Kalekua. Kaleta, vale. Ikastetxe berean, ikasten genuen. Orduan, pues bueno, pues hasi zen hor gure historia, eta berak, ekipua osatzeko, pues, deitu zidan, eta hor hasi izan dana. Horaz izan historia. Antolatu zen partida, eta ara, junginen. Baina orduan, a ber, nik ondo ulertzeko. Zuek, etzen duten futbol talde bat, etzen duten jolaz, oza, antolatu zen duten taldia partida egiteko, ja, zuzenian. Bai, klaro. Lehen ez egoen klubak, nesken kluba ez egon, eta ez da estrukturarik gu jolasteko. Eta hau dana, ze jolaste zuten zuek? Izkutuan ja jolaste zenuten leno? Osea, etzen duten partido ofizialikan jolasten, da etzen eukaten futbol taldeikan eta eserrez? Claro, es que Marisa korralekin antolatu zuten biak partida, eta gu junginen, eta ala, junginen, pues así, jolastera. Zuzenean jolastea. Jolastera. Eta, bueno, gure afizioa futbola zanez, pues orduan ara junginen. Eta, bueno, pues eskolako errekreotikan nik, eta berak auzotikan. Eta aldi berean nik, nire ama debakoa danez, pues ni jolasten nun debako playan. Vale. Gustora gainera, nire futboleko kuadrillarekin, eta ni neska bakarra, claro. Pero bueno, ni oberena. Bai, Dio baina. Txa, baina, bisilla, askarra, ez da? Bitxura da kasu, etxera da kasu. Eta, biok orduan hasi zinaten hor jolasten, adibidez, zenen kontra jolastu zan partida hau? Ermuaren kontra. Ermuaren aurka. Erra pikia orduan, ez da? Bai. Zanua pikia. Bai. Eta errez bildu zen dituzten 12 neskato Ibarreko eta 12 neskato Ermuako? Erreza izan zan biltzia edo... Horreta zen arduratu zen. Nahiko. Bai, txikitu 3, bueno, 3, lau txikitu hemen, eta beste lau gordetuko ditut gero hemen. Horrela, horrein bestea, horrela. Oso ondo, beste jakin berdinein. Kenduko izuetau, hemen dekazu esakarrontzia botatzeko organikoa, bale? Perfecto, muy bien. Venga, horrea bota. Orduan Ermuaren kontra, eta irabazi genuen, 1-0. Eta bueno, partido batzuk ere egin genitu, pero hori, 4 pagos. Partido, eta ja historia bukatu zen. Bai, Lehen esan dudan bezala, ja historia esekan rekorrido gehiago. Porque, bueno, ez egoen estrukturak, ez egoen klubak, orduan jolastu genitun hori, partido horiek, eta se acabó. Ja bakoitza jarretu zuen bere bizitzarekin. Zenbat denbora iraunzun histori horrek? 2 urte igual. 2 urte ibilizinaten. Danak ipuruan jolastu zian partido? Ez beste herrian. Junginen, Elgoibarrera, Lerun zan futbol zelaia. Errenterian be. Y bueno... Eta erresa zan taldiak topatzia? Ez. 12, 14, osea, igual aldaketak eta guzti hongo zian. Ez dakit, erresa zan 15, 16 pertsonako taldek topatzia? Pues nik zelan egiten ziren gauzak ez dakit, ez naiz gogoratzen. Pero, bueno, pues jendea igual herriko batek antolatu zuen taldea, ez dakit zelan, eta jarri zen kontatua gurekin. Enpresako bat, ekipo bat zen, ez dakit enpresa, baina enpresako bat. Eta, adibidez, orduan, geho hori bukatu zen, da penakin gehatuko zinaten ez da? Bueno, nik ez. Bukatu zen eta bukatu zen. Iazta, gero nik kirol asko egin ditut eta jarraitu nun ere gustoko kirolekin eta beste historia bat. Bukatu zen. Eta hori gelditu zen anekdota bat bezala orduan, ez da? Bai, eta gainera gogoratzen ari gara eta gustora
Eta, bien, eta, mira. Eta zuek garai hortan etzen iten nahi zinatena, ez da? Osea, anekdotak izan zenuten, jolasteko ondo pasatzeko, baina... Hori. Eibarkuek egin zigutenean omenaldia batek galdetu zigun. Bueno, ni galdetu ziaten. Oi, Almudena, zu, konstienteak izan zireten... No, konstientean izan zireten. Nahi dezue... Errebindikatu zeo zer. Digo, errebindikatzean nire hitz hori ez dago nire, ez egoen nire iztegian. Osea, jo no nekan buruan hori errebindikatana da, gure armoan, gure nahi azan, futbol jolatzea. Eta egila da partido hori debekatuta zehola? Hori izan ziguten. Hori izan ziguten, bai. Eta partida hori, eta urrengo partida guztiak ebai, edo gero ya normalizatu zan edo? Gero normalizatuko zan, porque gero ya ez, bueno, ez denun problemarik izan. Da, nola kote zinaten, arkin pasako zenuten, ez da bildu, lagun guztik, alde bate. Eta trenen, autobusen, nola kote zinaten? Ekipoko gauza, ez da, porque gu normalean, pues hori, gauza hori, ez geneukan ekiporik, orduan ole, jutea ekipos, eta gero bildu, eta gero zeo zer hartu, eta, bueno, pues, gustora. Bai, zuentzako esperientzia, arra, zenbat urtetxo zen euskaten orduan? 14, sortik. 14 urtetxo, eh? Sí. Neskatillak. Oso neskatila ziaten, ez da? Bai. Ona. Bueno, hemen nola zoazte? Txiki esan dizuet eta buru belarria izate txiki egiten, Oso ona. A ber, haure bai botako deu ja honeaka. Zeusain ona. Bai, usain jarra botatzen nahi da, bai. Bai, hori telebistan ez da ikusten. Ez da usaitzen ez. Guandikan, Laizter igual... Uia, usain duta da nengo da etxetikan, Igual, asmatuko dute. Men, inteligentzia... Artifizialak inda, Bueno, hori txikitu dezue? Bai. Hemen inbertena da nik hau prejitu eta gero bertara bota. Baina hori bota baino lehen gore bai, baitu, inbertena da hemen bai, jarriko eta olio pixkat, baratzuri horiek tostatzen jarriko ditugu, eta gibelak ere bai. Jarriko jot martxa hemen, oso ondo, a ber, bale. Geixo. Hau bota organikoa, hor bera, hau listo, eta hori listo, ez, oso ondo goaz. Igual ingo deuna da pixkat txukuntzeko, jarriko dezue tipula eta baratzuria hemen platertxo honetan, bale? Bai. Txukun. Hemen botako ditut armendolak, bale? Botako ditute baratzuria hauek bai pusketetan moztuta. Bueno, eta nola itezen duten adibidez, jaskera, zeintzan zuen ekipazioa? Galtzerdik, takozko botak, Hori Marisa kontatuko duzu. Nere neba lan egiten zuen enpresa batean, bai. lehen zen amortiguadores rekord. Amortiguadores? Rekord. Vale. Orduan beraiei propaganda itzeko, oparitu ziguten, hori kamiseta, eta gero guk erosi genuen bakoitza berea, praka. Vale. Eta, takozko botak eta espinillera, eta hori dana jasotzen duten? Espinillera gabe. Espinillera, baina botak, nik lortu nituen bota pare bat, baina ez dakin nundikan. Nik nekan bota pare bat. Eta niretzako ziren, vamos, munduko opaririko oberena. Vamos. Eta, adibidez, zelaiak, ze muso den zelaiak, Lokatzez beteta. Lokatza un año. Bai. Benetan, Bai. Eta... Hombre, orain, hango, garain hartako ipurua ez da oraingo ipurua. Zen un barrizal. Barrizal total. Eta ez bakarrikan hori, bestuari izuak eta dana, ziren, antxinakua. Katxi lama. Bueno, hemen botako deu ja, tipula goxatzea. Vale, horrela hobeto, labanakin baino. Hemen ja fundamento mordoa dao, horaz pilak ondo erreta. Vale. Hemen txipristin mordoa bota deu. Eta hemen, inbiarri dotena da honei, gibelak eta giltzurrunak bota ere bai. Eta lehenengo partida horren helburua zein izan zan zehazki. Zergatik jolastu zan partida hori. Bai, gogoa zen dutelako, lortu zen duten, baina zer helburua? Bueno, ipini ziguten baldintza bat. Partidura jolasteko. Eta zen, a beneficio de las monjas de la Asunción. Benetan? Bai. Bai, ama, ze berezia, las monjas. Eta, ez dakiko zen badiru bildu zan, edo? Ez dakit, baina... Pero bueno, hain txako. Bai, ez da. Zue ditzizuen propinaik eman, da ez eman.
Eskerrak ere, Jose. Guretzako importantena zen, Jolastea. egitea guk nahi genuen partidak, iazta. Eta lagun giroan jolastu, ondo pasa eta goxatzeko. Ondo.